dena prest! Bi kalamidade hauek etorri behar dira, besterik ez! Nondo? Baina! Mirri eta txiritan! Baina, jakin daiteke, zergatik zoazten horrela jantzita? Aspazioko lagunei! Txorionak esatera etorri gara! Mirri eta txiribiton. Aspazeko lagunei esan izuen. Ez aspazioko edo espazioko lagunei. Kontxo! Ai, barkatu, eh? Ai, ea, eseri, kendu txaleko hau. Eseri eta berriro esiko gara. Zorionak aspaze Gipuzkoa! Hai, ze pozik gauden! Zorionak aspaze Gipuzkoa 50 urte betetzen dituzue lanean jotake! Benetan ikaragarria da egiten duzuen lan... Mirri eta txiriton jopen aspa utzi txapak eta potrokoak eta esan dizagun benetako mezua. Zena, zorionak lan nianoa! Zorionak!